Dropbox erabiltzaileari interneteko odeian fitxategiak gordetzeko eta sinkronizatzeko aukera ematen duen aplikazioa da. Dropboxek bi modutan gordetzen ditu fitxategiak. Alde batetik internetera konexioa duen edozein gailun bitartez edo aplikazioan bitartez. Lehenengo aukera martxan jartzeko lehenengo Dropboxeko orrialdean sartu berga, dela www.dropbox.com. Eta hemen erabiltzailea ez baldin baga, hemen izena bezena korreo elektronikoa eta pasait bat jarko gu, eta gu erabiltzailea ganez, eskatzegun informazioa jarko gu, eta ja barruan nengoa. Ja hemen fitxategi bat igotzeko kargatu botei emango dugu, hau dela, eta hemen nahi dugun fitxategi aukeratuko dugu. Gure kasuan hau izango dela. Eta irekire emango dugu. Fitxategi bat minon gehiago igone baldin dugu, honei eman berko dugu eta prozesua berri errepikatuko dugu. Eta bukatzen dugunean, honei eman, eta listo. Igo berri dugun fitxategiak kudeatu nahi baldin dugu, kurtsorea bere gainean jarriko dugu, eskuiko botei emango dugu, eta hemen dauden aukerak ateako izkigu eta guk nahi duguna aukeratuko. Karpeta berri bat sortzeko, botoi honei emango dugu karpeta berri bat sortu, eta hemen karpeta horren izena idatziko gu, adibidez. Eta sortu. Eta oain fitxategia horrena baldin bagu mutu, lehen osandakoakin, kurtsorea gainean jarri, eskuiko botoia, mugitu, karpeta aukeratu, eta mugitu. Eta ja, hemen nengo da gure fitxategia. Karpeta bat partekatu nahi bagu, hemengo botoi honen emango dugu. Eta hemen bi aukera agertzizkigu. Alde batetik aurre sortu duen karpeta bat partekatzea edo karpeta berri bat sortu eta hoi konpartitzea. Gure kasuan lehen sortu dugun karpeta konpartituko dugu. Horri eman, urrengoa, aukeratu ze karpeta nahi dugun, berri bai urrengoa, eta hemen partekatu nahi dugun lagunan helbide elektronikoa jarriko gure kasuan. Eta nahi bagu, hemen bezu bat idazte dugu. Eta partekatu. Partekatutako karpetat kudeatzeko partekatu botoiari emango diogu eta bertan konpartitatuko karpetak ikusteko aukera izango dugu. Aukerak egin eman da, jende gehiagorekin konpartitzeko aukera izango dugu, hemen jartzen duen honetan, bakoitzan korreo elektronikoa jartzeko. Eta horretaz aparte bai, aurretik erabiltzaileen jarduera kudeatzeko aukera izango dugu. Hemen adibidez. Horretaz aparte bai, guk karpetai konpartitzea zutzi dezakegu eta bukatzen dugunean historia emango dugu. Gure kontuan gertatzen den jarduerak ikusi ahal izateko hemengo kanpai honei emango dugu eta hemen agertuko dizkigu. Esan behar da Dropbox doan den aplikazioa dela eta horrekin erabiltzaile bakoitzak 2 GB ditula erabiltzeko. Nahi izan ez gero hemengo botoi honei ematen baldin badiogu, hemen aukera ezberdinak ateako ezko dugu, zenbateko edukera nahi dugun, eta horren arabera, ordaindu berko dugu zenbateko bat. Dropboxek ezagatutako fitxategiak errekuperatzeko aukera ematen du. Imaginatu hau borratuten dugu. Ezagatu. Eta honi ematen baldin badiogu, erakutsiko ezkigu ze fitxategi ditugun borratuak. Eta bertan klikatzen badugu, aukera ematen dugu berriro bai, aurrea bueltatzeko. Eta onartzen dugu. Eta listo. Hau bai indaiteke beste fitxategi batzukin o bertan dakagun edo zer gauzakin. Bigarren aukera erabiltzeko Dropbox aplikazioa jaitsi behar dugu. Eta hori iten da hemen, gure erabiltzaile garen honetan, instalatu eman, eta bertan aplikazioa instalatzeko aukera emango dugu. Minon gure kasuan hemen instalatu dakagu ja. Esan behar da, aplikazio hau ordenagailuan edo mugikorrean jesteko aukera dola. Behin instalatuta ikusiko dugu gure ordenagailuan Dropbox izeneko karpeta sortu dugula. Eta gure kasuan hemen sortu du. Minon, instalatzen nahi den bitartean galdetute dizun nuna dizun sortzea.
Funtzionamendua esan behar da oso erresa dela, zen nahi dugun fitxategia, karpeta honetan gordeko dugu, ez, hau, hemen pasako dugu, eta automatikoki gure sareko kontuan gordeko da. Honek esan nahi du, interneten dola gure fitxategi hori eta ez dela berrikan segurtasun kopia bat edo itea. Eta guain, hemen da, transkursoan dola, eta guain sartzen balin gure interneteko kontuan, aldela hemendikan sartu, honei eman da, hau automatikoki egiten dela aplikazioa gesten zinean, edo saretik leheno esplikatu duten modua. Eta hemen ikusten da, hor da hola. Eta, hau da, Dropbox eta zerbait gehiago jakiteko bideo tutorial.